Sorien eta Rock, ongi etorria gurea, eta xeri, patxadas jarri, eta itxu jaion eman izkorrena eta niri. Kontu pila dauzkegula gaur. Ere. Zuk ekintza gehiago, baina tira. Bai, ekintza badaukau eta azkar joan behar gara. Venga. Ze bigarrena hor daukau, zenba denbora eiteko arbendolesnea jaione? Gutxi behar do, baino zuk luzatu ezu. Errezeta moduan hor daukat arbendolesne bat eiteko duela hilabetek. Eta gaur iritsiko naiz. Orduan, askar, gaurko errezeta. Bai. Prestatu behar daguna da, kabrarroka. Eske krakin azten naiz. Bai. Kabrarroka, marinel, eltzekaria, muskuilu eta patatekin. Kostatu zei kabrarroka esatia, eta oin ja kabrarroka fenomenatako zait, 10.000 kabrarroka aldiz. Krabrarroka prestatuko ezun arte. Exactamente. Bueno, bere zinguna jaione da marmitako antzeko bat, baina ni diretzako marmitakua beti izan behar da, egalusiekin egindakoa. Prozedura antzekoa izango da, ez da berdina izango, baina osagaiak ikusiko duzu antzekoa direla. Ingo duna, salda bat, arrai salda bat. Hortako dauzkomen lehaz buru bat, kabrarrokan buruk eta ezurdurak, gero barazki batzuk, ipula, porrua, zenarioa, berakaz batzuk, persil pixa botako diogu, sapo buru batzuk izan ezkero, barrura. Gero hori martxan jarrita gero, zein dugu, hemen daukagu muskuiluekin, ja irekita dauzkagula egosita, zein bat aldizin dugu, orduan hemen daukagu ura eta hemen irekita. Hauekin ingo dugu, piperrautzakin daulako, ospin olio bat. Eta izango da, hori murrizten jarriko dut, ura erdira, gero botako dut horra piperrautza, bikoiaraka da, eta olioa 250. Dena hasi, muskuiluak bertara, eta hau komenera egun batetik bestera egitea. Eta hau gero gainean botako dut, ikusiko zei ikutu emango dute. Eta gero, ingo duna da, eltzekari ingo du, errez. Tipula bat eta 2 piper berde jarriko ditu erregostean, suabe, eta ondo daudenean, patata. Marmitakoa bezala, zuritu, kraskatu, horre erregozi pixkat, saldakin bustit, tapa jarriko dugu. Hori egin bitartean zeingo dugu, jarriko du beste piper berde bat eta 2 berakatzatal, erregoste suabe sartakin batean, eta kabrarroka, hauan sartzeko tamainako pusketa eta moztu, kipula horrekin edo piper berde horiekin da salteatu pixkat, salda pixkat bota, eta hor egin, eta ero patatakin daudenean, bertara botako. Bai, hau egin da geratu behar da, ez da egaluzia moduan gordina ero erdi egin gabe, ez, hau ondo egin da geratu behar da. Dena hasi eta zerbitzatuko du, muskuiluen eta piperrautze olio berezi horrekin. Orduan, plana hori da, gero dauzkago animali pozointzuak, dauzkago Popeia, dauzkago musika, daukago. Ez Popeia gaur ez dau, kendu indezei. Popeia nasasko itzen du, hori da. Bai, Popeia baino gehiago, gogoratu oliba olio, bera sortu baino lehenagotik sortu zela, eta hortik batiraka aurreko arestiko lako programa batzutan haitu ginela, beraz, gaur beste kontu bat. Bikain, hori esan da, nik arrizalda jarriko du martxa egiten. Fumeta, alegia, teknikoki esan da. Eta hortarako bakizue. Kabrarroka. Kabrarroka. Itxaskabra. Kabratxoa ez behintzat. Ez. Porrua. Zenarioa. Estu. Berakatzea talpare bat. Kipula ere moztuko dugu. Eta bakizue, urrotzakin jarriko dugu eta irakiten hasten den momentutik, 20 minutu, ordu erdi baino gehiago, komeni ez. Baina, gero juten zara, Katalunia da, beraien sekretua paeiana da, hau, arrai salda bat, egun batetik bestera 24 ordu usten dut, Dani. Gelatina. Hau, ne teoria guztia. Bai, elixirra. En fin, zeingo jo ba? Zuk zeren inguruen itzi behar Kabrarroka momentu honetan, bera hartukoet, gaurko protagonista nagusienetako bat behintzat badelako. Eta esan dezakegu gure inguru honetan behintzat oso arrain preziatu edela, Gehien nik uste hor, zor diogula hori behintzat edo zor zaiola Juan Maria Arzakeri, guan 52 bat urte edo sortuzun errezeta hundi horrengatik, kabratxo pastela edo kabrarroka pastela. Orduan, esan bezala, bestela ere, aragi mamitsukoa dela esaten da, preziatu dela, zapore handikoa, baina ez urtxo asko ditu. Orduan, tartean, bai. Hemen gainekoa moztuta dauzkala, baina nik ikusi dut sukaldetan aberi ederrak hemen gaineko sistadak.
Hori da. Izan ere, olako bi arantza pozoitxu ditu, bat goien eta bestea behian, eta bueno, hauekin ziztatuz gero, ez gara hilko, baina bueno, olako triskantza moduko bat egin diezaguke eskuak, politak esaten dena. Eta hori ez pentsa, bueno, bizirik da honen bakarrik, izan dezakela pozoin hori, edo txarto indezagukela bizi den arten bakarrik. Ilondoren ere hortxe bertan mantentzen. Eta gero aipatzeko ere esan du zapore gozokoa dela, eta hori zor zaio gehien bat, bere elikadurari, muskuiluk, itxaskik eta barretaz elikatzen delako, eta gero sukaldea nola esan. Nire aburuz behintzat lantzeko nahiko zaputza da. Zer da zaputza? Ezurtxo asko ditun hortan, honako xerra hauek atera behartzaizkio, edo bestela bai pastelean, edo bai zopan mamurtu, edo behintzat alde hortatik. Nik horri oraindik bakarrik solomoak eta ditut, baina gero lana badaukat, garbi usten. Ze azkenean, zapore handikoa da, baina jateko garaien, hori ezurtxoak eta neko petrala da. Umentzat bat ipat, arriskutsu izan dateke, edo, edo jateko garaien izketakoitakoak bazatere, kontuz, batzutan izatea da. Baina hor jaione, eman genitxun guk, jarrai bideak, irentziz gero. Ezurre bat erodeatzen ezkero, zer teknika. Aukerak zien banana, arroza, ogimamie, edo bestela asamblaseri errezatu. Bere garaien hola omentzen, besterik gabe. Nik samlasok eragotzen dut, eta horrekin ez da horazoi. Honeke, dana, honiko hartu aldut hola nesur da guzti, eta listo. Gora, hemen jarri dudana, fumeta, oharra izalda martxan, eta muskuiluen ura erdira murrizten. Orduan, daukeu gutxura ez da izan bat egon, 300 batero, 150 erounera jisten danean, jak, botako hemen piperrautza, eta ero oliba olioa. Muskuilu hauek bertara, komeni egun batetik bestera. Eta suposatzen da olio kantitate horrekin eta zuku, muskuiluen zuku kantitate horrekin emulsio moduko bat ingo dula? Bai, baina ez da izango emulsio esaten dana egonkor bat. Egonkorrak zeintzu dira, maonesa bat, saltza bat hor irina ero zerbait egoten bada arrautzan lecitina ero, horiek egonkorra dira. Hau, nazten badu momentuan egonkorra egongo da, baina gero banatu ingo da. Utzi geldi egon eskero, banatu. Olioa goian da bestea behian. Osongi. Animalia pozointxuk izango ditula izketagai iragarri digu zigorrek, eta hortik tirak alde batetik ekarri dizkizuegu bi pozointxuenak itxasokoak, edo ingurumen hortakoak, eta beste bi lurrazalekoak. Orduan, guazen itxasora begira, kaurratxoa aipatu deu, baina hori ez da pozointxuena. Adibidez, pozointxuenetako bat itxas listorra da, edo marmoka bat da. Hola deitzen zaio, itxas listorra deitzen zaio, eta hau gehien bat Pazifiko inguru hortan bizi da, Australia ingurura begira. Berezitasunak zeintzuk dien, edo berezitasunak esango deu. Lehenengo eta behin bere kupula gardena dela, orduan ez dela antzematen, uretan da honen, eta gero bere garroetan, puntan, olako gezi punta batzuk ditun, hortan daukela pozoina. Eta gardena den hortan, eizak arrakastatxuk izaten ditula, hau da, ikustezina da. Orduan, harrapakina harrapatzen duen zazta sartzen dio. Hori harrapakinari dagokionez, baina adibidez pertsona bati edo gizaki bati zer gertadakiokeen, hiltzeraino eraman dezakela. Eta bere pozoinak 60 pertsona hiltzeko adinako indarra du. 60, 60. Earra. Hori Australian dago, ez? Bai, baina zu txiloekin ibiltzen zanetan kontuz, Alberto Australian eskoaz, tatxatu Australia. Kontuz, gaur lau tatxatuko txezuta. Honi bako zeako ideia, Ego Afrikan egon ginenean, han joan ginen, eta hau da, marrazo zuriaren terreno, eta, ondo hongo zan hemen bainatzea zu, dane. Marrazo zuriak, ez? Australia juten bada, esango zuen honek, Bai, eta zu galdetu aurretik, inaldezu olako testamento vital? Ez bada guinda ez sartu. Ez. Einda egongo bazan ere, egitzen sartuko, Lasai. Jarrai dezagun, ez dakizu ez daukatzen hemen. Piperrei hasiak enduko diet, eta ingo duana da oin. Tipula txiki-txikien, bi piper, esan bezala. Txiki-txiki, eta hauek erreosten jarriko ditu hemen, suabe.
marmitakoan espertoa direna esaten dute, hau egon behar dela hemen, gutxienez, 2 orduen holan, olako konpota antzeko bat geratu arte. Horren besteko espertoak ez garenez, pixka gutxillo edo utzita ere. Bai, eta gero ere praktikotasuna, ez? Denbora ire behiratu bertzaio, eta horren arabera egokitu. Baina, bromatako daua gausuntua. Bueno, beste animalia pozentxu bat, esan genezake itxas erreinukoa, eraztun urdineko olagarroa, eta benetan, hau, googleatzen baldin baduzu, erderaz izango litzateke, eraztun urdineko olagarroa. Pulpo de anillo azul edo zeo da, bai. Gauze da oso potxokoa dela, oso polite dela, benetan panpintxo bat dirudi. Eta pinpon pelotatxo baten tamainakoa da, olatxekoa. Esaten dena ikusi eta esatezula, aite polite, zazt! Eta honen, pozoina, zeiteko gai da? Azteko ez omen dauke antidotorik, eta 21 pertsona hiltzeko adinako bai, pozoina dauke kasu hontan. Hau nun bizi da? Pazifikoan, hau ere. Eta, gauze da bere pozoinak 10 toksina ezberdin ditula. Orduan, barietatea hortzen dago. 10 gaitze hortxe daude esaten dena. Baina, hori, bitxikeriarik nagusiena hori oso polite dela eta kontu izateko ikusten baldin baduzue alako olagarrotxorik. Eta lurrazaleko animalia pozointxuena ibei da, banan ondoko amiar maipatuko du. Hau ezaguna zatzaizu edo besterik gabe ez kontuz, Armiarmak bai entzundan eusken badaudela batzuk oso pozointzua dira, baina banana... Kontuz, txiloekin hor Panama inguru hortara joan eta edo Ekuatore inguru hortara eta bataten... Kanaria eta platanoa dara oso ondo, Alberto aurrengo da Gran Canaria, La Palma ningo du. Bale, esan bezala bere habitata edo Hego Amerika eta Erdialdeko Amerika da eta tarantula moduko, munduko amiarmarik arriskutsuna da. Pozoina, zitala, beneta zitala da eta pertsona heldu bat ordu erdi azpitik hilezake, baino ez da hor gelditzen. Asuntoa, zein den beste asuntoa, honen pozoinaek, ongi ulertzeko nola esatetenik hau. Zakila dauken orori 4 ordutako erekzioa sortzen dio. Orduan, esan dezakezu... Horrena emozionatu iten zara, hola jartzen zara, eta gero hilitzen zara. Ez emozionatu. Hil ez dakigu horrengatik hilko zeano ez, baina 4 orduik oso mingarriko mendie. Hor utziko dugu asuntoa. Zue gehiago irakurri nahi baldin baduzu edo jakin nahi baduzue, bilatu. Eta bestela, hemendik aipatuko dugu, toksina hori estudiatzen edo ikertzen nahi diela disfuntzio erektila daukien kasuetarako edo... Ez da egiten, igual hango tribu, hango herritarrek ero erabiltzen duten hori aukera dagoen, ez da, puntan tantxaka bat eman ezkero, barkatu, ez dut ulertzen, paso. Gezi puntako igala. Barkatu, ez dakit zerta zaizinen? Ez da, behira. Nahi dut esan, hangoak, diena bertako, ez da, jakinda zeiten dizu, hilitzen zaituela baina, arazoa dauzkan dentzako, ez dakit, justo txantxa txiki batekin, ez dakit zeiten dizu. Dosifikatuta, esan nahi duzu ongi, ez dakit zigor. Benetan, nahi da hortik sortu, zeo zer, baina ez dakit lortuko duen, zeren eta, hori esaten da ez, hainbat eta hainbat medikamentu pozoietatik edo bat atorrela. Orduan, hor utziko dugu, besterik gabe. Nola da, tartean, erleen pozoia, medikuntzan asko erabiltzen da. Asko ez dakit, baina, ibiltzen hori da. Hemen ez daukagu horren beste goldu, baina nik lagun Argentinan, pila eta, medikoak eta horren ibiltzen dira, eta, gaur egun gainean, Argentinan saltzen dute ja, erleen pozoia, atera egiten dute, eta dosietan, eta ero txistateko, ez dakit, mine kontuetarako, eta erabiltzen da, eta ja... bitxi, bai. Beste olako lurrazaleko beste animaliatxo pozointxu bat, gezipuntako igela eta adi. Adi honek bai du berarekin olako bitxikeria bitxi bat. Igela hau txikie da eta esaten den bezala olagarroaren antzera oso polite da edo itxura atseginekoa. Eta honen pozoinal larrua zalen dao.
Hau honela, antzina indigenek sutan berotzen omen zituen igelak, larruazaleko izerdi horrekin, pozoin horrekin gezi puntak igurtzitzeko eta, gero erabiltzeko, beraien aizarako dena delakoa. Hortatik, edo hortik datorkio, igel honi bere izena. Gauza zer den, igelak berez ez duela inungu pozoinik. Eta hori nola antzeman duen, edo nola uste duen, horrela dela, gatibu dauden igelak, ez due pozoinik garatzen edo sintetizatzen, baina aske daudenak basatiak jaten ditue kilker batzuk, kilker hauek bai diela pozointxuk, eta pozoin hori garatzen du edo sintetizatzen du. Kilkerren bitartez hartzen dute. Berez, beraiek ez dauki eta beraiei ez diete kalterik iten edo eragiten, baina gizakiari bai. Bai. Oso, ze nolako erreinua daukegun hemen naturarena. Betik azten zerbait. Ondo. Holaxe. Eta hor, danetan, nik uste dut, ez da, normalen naturan ikusten da, niri beti erakutsi dute, ikusten bauzu edo zerrolan kolore bizitakoa ero ez da izer, kontuz, zerbaiten abisua ero badatorrela hortik, ez? Hauek izango diola, zuk esan duzu, ez? Politiak eta koloretsuak. Bai. Baukate hori dana, ez? Tximeletakin ez dakit hori gertatzen den. Adibidez, ez jakineni, lehengusu bat esan zin, tximeleta hori dizdiratxu bat zebilen da esan zin, gaur atxalden eurie, eta alaxi izan da, ordezkeotik, tximeleta hori dizdiratxu ikusteten, esatet, eurie eta, taka. Bai? Hoi pozointxuk ez, baina euri iragartzeue. Nik ez nun entzun arte. Eta horia, Hori batzuk die, hola dizdiratxuk, hori esaten dena, dizdiratxu, eta txiki hor da biltzenen, euri iragartzen omen duen. Euskalnet. Bai, horre hoten di tximeletei behire egun guztia. Tximeleta bauzka hode xente. Bueno, nola doa errezeta. Hemen bagoaz, pixkanaka jakipula arregozten, hau laizter geldituko dut, nik uste dut erdira ero murriztu dala ia, eta bien bitartean, piperra, lehenengo beti kipula jartzen nik, behintzat, ordena hola iten du, lehenengo kipula, eta ero piperrak txikituta dauzkadunean, barrura, hoiek erregozten, eta ero patata zuritzen joan gonez. Beti zerbait jileko, sukaldian geldi, sekulaz. Hori da, eta muskuiluk behintzat aurrez irekita dauzke zigorrek, eta egia esan gaur egun merkatun aurkitu ditzakegun olako muskuilu aukerak zabalak die, freskoan, ontziratutakoak, zerorrik mikroin labean lurrunetan irikitzeko modukoan daude, eta bar. Orduan, guain mintzagaio isi hartuko du muskuilua. Oso, no? Bai? Oso ondo. Oso onak die, eta egia esan fama ona daukie, ditun mantenugaiei behi da. Ez ditu mantenugaiak hemen errepasatuko, baina, bai esan gaudegu adibidez, tamainu optimoa garatzeko, 7-10 zentimetro bitarteko hori izaten dela, hilabete batzuk behar ditula, haunditzen, eta gutxi gora bera 14 bat hilabete, 8 eta 14 bat hilabete bitarte izaten da. Eta guk hemen gehien kontsumitzen duna kantaurikokoa da, edo esaten zaiona edo muskuilu arrunta, eta horiek urte guzin ditu eskura, urrotzekoak die, eta esan dakoa, egizan ikuste urte guztietan, ez, azten dituzte, baita ere, eta gero badau beste muskuilu bat mediterranekoa deitzen zaion hau rubio, edo ere esaten zaio, edo bestela oraia, muskuilu oraia, eta honen sasoirik onena oain da, apiriletik abuztura, eta dirudienez benetan eta zinez zaporetsua da. Nik ez dait hori benetan nola den, ez dakit probatu duzuen, ala baldin bada idatzi txorienea bildua itb.eusera, edo kanpaina edo marketing bat den, benetan sasoi hori delako onena edo goxoena. Ez? Edo urte guztikoa ere ona da honi. Mediterraneokoa. Ni Mediterraneo ona da, ez duela esaten, baina nik ez daiten inoiz handi Mediterraneotik ibili eta hango herrien baten, kostako herri baten, arrandegi batera jun, eta hemengo arrai berdina ikuste itxuzu, eta hemengo beste brilloa dauka. Bai. Nik ez da, hemengo urrotzagatik erosati da, baina han arraia ikustu da, triste arpegia daukate, ez da, ito... Bitu, alo itxesan manizun, mediterraneak... Baina, bueno. Auskalo, ea zer dioten gure ikuslek, idatzi guztu esan bezala txorienea bildua itb.eusera, eta ea nungo muskuioak dien onenak zuen aburuz. Hoi modan daude, hone txiki oitakoak, ez? Arrokakoak, bai. Pipa modu jaten dienak. Bai, baina zin nahi zu esatea.
zuk esan bezala, pelikula bat ikusi bitarten edo jateko ez, entretenigarri bezala ados, baina paella baten edo nahi amorragarri itxezait, txikitxarroik. Horrek handi gaina ardu da. Hoi ba. Eta muskuilua badauka gaina testura berezien, gaina koska ite, beste adie, kosua die, Gehiu esango izot, deskribapen orokorragoa emango izot. Koskite jozonen barrun hola itxason likidori plas lertzi zaizonen, hoi da eharra. Ai, beti, ez konturik ez dago guk, Bueno, hemen, Aitor sartu hemen ez da itxaldozon, geneukan, 300 ero gutxin, bageneukan gutxinez, eta geratu zaigu, hoxe, 50 ero, ondo, hau ba, itxasoa daukagu hemen. Hemen, oin, bikoia dakada, piperrautz, goxoa, nahi izan ezkero, ero saldea basarete, bat gozoa eta ez da pikantea bota, zuen nahi duzuen, hori zuen esku. Hauek, hemen disolbatuko ditugu, eta gero, olioa bertara. Nasi, muskuioak sartu, eta esan dakoa, hau komeni da egun batetik beste eraitea, hartu, eta oskailuan gorde, eta hurrengo gunean, erabili. Baina, denborakin da nola zabiltzate. Ez dakit zigor, nabari dezu, baina hemen ingurukoan arreta bentsat piztu dezu, denak behira daude. Bai. Jatu non nahi. Bai. A ver. Bak izu, hemen ez da idu, baina, ETV-ko historia da, kamera guztiek eta audio lan guztiek, danak txorien etorri nahi dutez, azkenean, bueno, ez da berdina, egotea, ez dakize konkursotan, eta ero tarte batean holan behira egotea, hemen txorieneko tarte batean, gero hau jaten egotea, aldea dago. Eta beste programa oso ona danak, baina eskaintza zahola dugu, jaian ez uketatik, hemen. Bai. Gure honena beti. Askotarikoa. Vale, hau listo, eta gainera, bueno, hemen muskuioak erabiliko ditugu, errezetontan erabiliko, baina gero, olio hau, piperrautz olio hau, gorde, oskailuan gorde, eta erabili alduzu lan, arraiakin da gauza egite eta benetan ikutu berezia ematen diola, eta oso goxua geratzen dela, Orduan, bota, etzazu bota, hemen gaina desente ateratzen da, Hau, listo, alde batera. Eta joango naiz, patatak zuritu, eta karreskatzen. Bien bitartean hemen, kipula eta piper berdea, erregosten, gazpixka botako diot, aurreatzeko. Eta listo, kalisto, esaten dan. Bale. Ados, bai, orduan patatak zuritu eta horrela. Bai, nik ez dago, nik hau ingo dut. Hau daukate, hau gero martxan jarriko dut hemen, eta gero azkena izango da, kabratxoa garbitu, eta esan dakoa. Piper berdea eta tipul berakatzataloiek horrek sartzai batean, gero pixkator salteatu, salda pixkatorra botako dut, eta martxan, hau, merkea, erreza, goxua jakiteko probaten merko zuetxean. Eta asegarria. Ez dakit entzuna duzuen, baina Torontoko Gillian Genser eskultoreak olako intoxikazio bat izan zuen muskuiluen dagokionez edo muskuiluekin, kasu honetan bere azalakin. Ez muskuilua baizik eta azalakin. Beraz, goazen kontatzea. Gauze da, eskultura bat iten naizela, Adanena eta horretarako Kanadako kostako... Aiba! Galde! Bost. Gel. Bost edo bust? Ez, bosta, zemakia. 5. Funk. Hola, venga, listo, denbora sartuko diot, bestela astuko zego. Eta, Kanadan... Bai, Kanadako kostako, esango dut, muskuilun oskolak handizka, alpor maior hartzen zituen, eta hauek, limatu eta txikitzen zituen Adanen eskultura hoiteko muskulun formak eta hartzeko. Gauze da, 15 bat urte edo, hortan, aritu zela eta 15 urte horietan, hainbesteko harremana edo kontaktu zuzena izan da muskuiluekin, muskuiluak limatzen eta horrek sortzen zuen olako hautsorrekin, intoxikazio bat sortu zitzaiola. Eta kasu hontan, hasieran medikuk uste zuen bestelako gaixotasun autoimune batzula, baina, oskolak, muskuilun oskolak, metalastunak izaten ditue.
Bat, 2-3 egunerokoan edo astean behin edo hilabete behin janda, ez da ezer gertatzen, baina esan bezala, harreman hori izan da, hainbeste urtetan, hainbeste kantitatekin. Eta ina hautzean ez, igual hori arnastu ingo zuen, eta barrura sartu hori, mehatzetan da gertatzen da, olakoetan, ez, igual. Eta gauze da, hori, azkenen eman arte, nundi zetorren eta istiluk izan zitula, eta, esan dakoa. Pozoietaz eta eriginen hontan, muskuilun azalak eta oskolak ere, baduela zioze. Eta honek niri zer pentsatu ere ematen dit. Ez dut hartuko la serioski edo ondorio arrarorik ez detateako, baina batzutan ikusten da baratzatan oskolak botatzen dela, eta esaten dagoena dela, eta bar, baina, kantitatea da, beti kantitatean da, pixkat, baina esan bezala, ez joan, honako ez dakit muskuilu kontserbera batea, eta ez ekarri hor pale oso bat oskol baratza ontzeko. Espa. Hore, usaia errautzi behar du, ez, azkenean baita. Eta genik. Ez dakit, zigor. Irudikatu nahiena, baina ez dakit. Baina, hori muskuiluna eta egia da, baina, normalen hori izaten da, etxean soba, ez, jaten ditune, sobra da kartu eta baratzera. Kafe hau txan alako gauza, baina. Baina hori, konture izan marko. Nik ez dakit hori hauek egitan, biodegradagarriak izango baina ze puntutaraino eta nola eta guzti hori, baina baratzan hainbeste urtetan pilatzen baldin bada ere kontuz. Besti gabeztakit. Zuek kontan aditu bazate, edo Jakoba, hau ikusten nahi baza, idatzi. Txorinea bildua puntuz eta argitu iguzu ona bien eta zenbateraino. Hobena, muskuilu jatea noizean behin eta listo. Hoixe. Ensalada hon batekin lagunduta. Jarra. Vale. Honi utzi mardio gehiago, ez dut esango ordu bat, baina, ordua poliki, eta bien bitartean. Piper berdian, aberak azatalak, txiki, eta hauek sartaki batean ingo ditu. Gaure gaurko protagonista esan bezala kabrarroka edo krabrarroka izanik, honek ez dizo eraman pentsatzea adibidez irudi itxusi hori dauken hortan, ez? Nahiko itxusia da, baina barruti goxoa da. Orduan, baditula olako epaiketa edo aurre iritzik bai kanpokoekin eta bai geure burukine, adibidez, gero esan deu igela edo lagarrotxo hau ez, ze polite baino ze pozointxue. Kontrakoa, honek alderantziz. Kanpotik, ez dizo zer erakartzen da, ero? Izaten da, kanpotik oso polite baino barrutik ustela. Olako ere zenbat eta zenbat. Hori asko esaten da, sare sozialen mundun ematen dela, ez da? Ordena perfektoa, ze polite, ze ona, ze nazka. Hori ez existitzen, hori ez da. Ez dakit, Sare sozialetan, egiesan, nahi pereza matit. Ikusi bai, baino norberana edo hor dena da. Artifiziala. Bai. Nitzako bai. Bai. Ezin da holan izan. Ez dakit, igual bai batzuk izango die, holandala, baina ez dakit. Eta zure ustetan adibidez, korronte berri bat edo eragindo sare sozialen mundu horrek esan genezake gizarten itxurari dagokionez, dena itxura izan barra daukela? Bai. Bai. Bai, hori ala da. Ala dela esan genezake 189,9 behintzat, eta gero hortik, hortik abiatuta ispilun begiratzen gan bakoitzen zer gertatzen da, nola ikusten du gure burue. Nahi deun bezala, gean bezala, gustatuko litzaiguke aldatzea. Zuri olak hori gertatzen zaizu, adibidez, ez? Ze sortea, izaten da beti, ez. Baina alperrera, eta ia aspaldik hasi nuen horrekin, igual izan sasoi bat, ez? Hori behitzen da, zain dut. Kanpokoa, bai. Baina barrukoa. Garena gara, jaionet, horreztako ia, zetan aldatuko gara, Bai. Hori ala da, alde batetik eta zigorrek dioenari zor adibidez, berdintxu edo dio algortako artista handi batek, Afrika Bibang, ez dakit entzutea badaukazun, mundu mailan asko ibila, Ferminek izan ezaguna, bai. Eta hemen ez dakit olako doinutxo bat entzungo duzuen, diska berri bat atera do. Bai. Hori da. Eta, aipatzeko azken diska honetako hausnarketa garrantzitsuna behintzat hori da, epaiketa horiek ekiditea norbera
onartzea, sare sozialak apartuztea, gizarteak dioenari pixkat aldeitea, pixkat edo asko, edo dena, edo guztia. Baina, bueno, nik gaina gure kirolan munduan da, hori exageratu izan da, baina lehen markak eta, ez da egitez, laguntzak eta izateko, begiratzen zuten, emaitzan arabera, ondi biltzen bazinen, laguntzak eta zen. Gaur egun, gaur egun nahi dutena da, sare sozialetan jendea dana, egunero hor daudenak, aktiboa dira, eta berdin zaie, azken aurreko baldin bada. Hori nahi dutena. Eta tipikoa izaten da, galdera hau, zema jarraitzaile dituz? Bai, aurreneko galdera hori, pum. Eta sare sozialetan norza, Bai, hori hola da. Beraz, aukerarik baduzue behintzat, edo aukera hori hartzazue, eta, Afrika Big Bang, hortxe da, eta entzun benetan abesti oso polite ditu eta esanguratsuk. Euskaraz hori da, eta euskaraz soula, bere eskutik. Nik soula ez, nik errezeta eskaintzeko besterik ez daukat, eta hortan, ikusi duzue, patatak kraskatu inditugu, gero almidoia eta gorputza emateko honi, pixkat erregozi barazkiekin hor, eta gero, saldarekin bustien du. Hor utziko du salda, geroko behar duguta. Oin hemen, olio txorrokada bat, eta jarriko dituguna da. Berakatza talpare bat, txak, eta piperra, azken piperra. Hauek erregosten. Hauek, ondo erregozi zaizkigunean, ze botako dut bertara? Gure, kabrarroka, ezurri gabe, eta ja, tamaino, hauan sartzeko pusketatan, hemen bi buelta, perresila bota, salda pixka bat, eta gero hau, ona. Ordan, atzera, eta orain, itxeko lanak. Azalak endu, eta bibotetxoa. Bibotetxoa, hemen, bitxo lan, hau nola egiten da? Hombre, nik suposatzen dut, pelotari dienak, eskalatzaileak, harri jasotzaileak eta, ez dutela izango, gu daukagun hemengo sensibilitatea, eta agian hauek aurkitzeko, hemengo ezur txiki hauek aurkitzeko, lan pixkat gehiago izango dutela. Baina bestela, hori, punta, eta ero hemen, katillu bat zerbait urarekin, eta horrela, lan pixka da, baina aldea da, gero hauan sartu, eta horre ezurtxo bat, hauek esan duela, petrala di, benetan, orduan, holako pintzak saltzen dituzte, berezik, arraiai ezurrak eta kentzeko, eta holako batzuk etxean izatea, merkea dira, eta oso ondo etortzen dira. Eta gomendagarria. Bai, nik uste baiet. Zukalean gustatzen mazaigu. Hoi gaina esaten dena erberaz multiusos da, horrek izotza hartzeko ere balio do. Izotza hartzeko. Bai. Bigoteak. Ez dizona, ez olakoik ez mesedez. Izotza hartu eta zerbitzatzeko, Tal txiki beharko dira. Baina gaur egun badaude olako izotz txiki pompoxoak. Bai, eta koloretakoak, eta hori da. Horre, zein esan zigun, batek eragutzi zigun, trukoa hemen, bakizu batzuk, izotz batzuk perfecto izateko inungo burbuiai gabe eta barrun, urre pelakin jarri behar zila ditu. Hori zala trukoa, garbia eta inungo burbuiai gabe ateatzeko. Urberoak. Bai, hori ere estetika izango, hori hori kombinatutan daulan txapelketetan. Noski. Ez da, Jon Pabonero, ez da egitezion esan. Edo zerna igual hemen izan zen ere. Bitako batek, gaina hori atazan gaia, hori detaile txiki hori azkenean, izotz atal perfektuak nola egin da. Benea, behitzen dio jendeak hemen. Bai, baina, izane, hola, izotza egiesan gaur egun, freskagarritan edo maiosteko, izaten diez, holako kopatxotan edo ohikoa izaten da adibidez, eta bazkalosteko eta falosteko momentu hortan ere ze izaten den ohikoa kuadrilan gaudenean, familian gaudenean, abestea. Eta, jarretzaldu horrek. Bai. Hori esaten da, ez galtzen ari da, iparraldeko, eta iparralden da oindik, eta asko ikuste da, baina hemen oindik, jendeak abestaldu etxia. Etxian ez da, baina jatetxetan da nik uste hola bildutako eta baietz. Bai, animatzen dela jendea eta giroa sortzen dela, ez? Eta hor, abesti tipikoenak adibidez gaur gaina hemen itxasoa eta arrain kontukin gabiltzen ontan adibidez, isil-isilik dago daukegu. Zeinek ez do abestu, isil-isilik dago abestie, sorbaldatik hartuta. Hau ere, onago. Bai, baina
Bai, osongi. Itxaso zain nintzen, baina bale. Itxaso, bale. Itxasontzi baten, euskal erreteka. Bai. Hori da, oso handie, gogoratuko duzuen bezala Kasiano Lizartzako itxua ere deitua. Bueno, hemen, abesti honekin batera, behi da, zer aurkitu dugun, bueno, berak esandakoa edo bera ipu bat, zoritxarrak zortea ekarri zidan. Eta hau, bueno, gogoratuko duzuen bezala itxu ezen eta itxu gelditu zen 1959ko iraila inguru hortan, tunel batean, alderkari baten ondorioz, edo dena delakoa, eta horren ondorioz ere hasi zen musika ikasten. Eta gero, holako abestik sortu zituen, ereserki bat ere baitarten, zorionak, ereserki haundi bada, euskal ereserki haundi bat, eta gero 40 urte luzez edo gehiagoan behintzat, gure inguruko plaza guzi erromerikin gozatu zituen. Eguban izan zen, eta gaina bera humorea bat zeukan. Oso humoretzu eta nigo gatzen anitze egiten, da nahi eta eskatazkotan egiten zioten inosenta hori, bizkarrez jarri, baina berak eskatzen zuen hori, eta gaina antzerki parte hartzen zuen, da abatu eta igual estenatekean arro, eta nahi eta esertzen zioten, eta bizkarrez jendera. Kaixo, eskerrik asko netu eta berak entzun ikezu jende atzean barrezkata. Berak antzerki pixat sartzen zen, eta nik horren akordo dut, txikian, zemat, ama piku urte izango nituen gaztia, eta dana aldara, eta bera barrutik barrezka bazekien, joku hori egiten zuen, baliatzen zuen baita. Nik ere hola, bai. Komplejurik esaten dana. Eta, abestitan ere berak aipatzezun, hor badauke Iobakin edo abestentzun hori, itxu gelditu eta ala ere, tazer, pozik naiz bizi. Bai, aurrera beti. Hori da, baina, aurrera, gure errezeta doan moduan, utzi guztu pixkat. Honek, 20 minutu behar ditu, 12 batero. Eta barazki hauek hemen piperberdea eta berakatza ondo ikia, eta presto euskaunen gero bakarrik izango, azkenengo momentu, botako hau pusketa eta moztuko dutoin, kabrarroka ona, hemen, 2 buelta, minutu bat, salda pixkatekin busti, irekin aldi bat, eta plun, honi batu, oli gatzez eta puntuan jarri, eta maira. Kabrarroka gatzez ondu, eta esan dakoa, hemen, patataia egin da daude. Gure berakatza eta piper berde ere egin da 2 buelta hemen. Eta, guk kabrarroka egin dugu moduan, berdelak egin alda hau, zuei otutzatzen dituen edo zein arraiek. Azkenean, lehen, esan dudana honekin, esan da marmitakoakin. Egaluzia da ezagunena, baina berdelana, izokinana, lupia egin izan dut. Amorraie? Eitatik, lehor xaua, baina edo zein, nik, azkenean diola, olakoa patata eta edo zein arrai, nik uste danak indira, olagarroak inde oso geratzen da eltzikaria. Erra. Erki. Salda pixat, irekin aldi bat hemen, perejila ere botako dio hemen, bexente, platera prest. Bai. Eta koiara. Eta honen ondoren, hau ostu bitartean, ikusiko nola egiten dugun, hemen, erakutziko dizuegu etxean nola egin arbendolesnea, o almendra esnea, eta behin, almendra esne hori daukegunez, horrekin banana irabiaki bat. Eta hau bananak dira, hauek ez dira platanuak. Ez dauzkat pinportak, esaten dana. Hemen arbendolak asaltzeko behitu harinari, honek irekin aldi bat. Banoa. 12 orduz aktibatzen, esaten dana, arbendolak gordinak garrantzitsua, azalgabe eta gordinak 12 ordu urrotzetan. Eta zez berdintasun dau aktibatu eta beratu arten. Aktibatu politia bisitu egiten ditu. Da horre ondi elo, eta oin, horre jarritugu, beratu egin ditu. Gero, horrekin, hori daude 25, horien dako, litro erdi ura, estia koiarakada bat, koko olioa koiarakada bat, eta erdi gutxi gora bera, koko olioa hau. Ekilore olioa koiarakada bat, eta gero hemen vainilla estraktu pixkat. Horre. Irabiatu, eta gero bananak horri sartuko diu, eta listo. Ados, orduan arbendola edari hortatik abiatuta irabiaki bat ingo. Hori da, bai. Eta arbendolana moduan, egin genduen hemen
horrena, harta txiki esne horrekin, o edari vegetal horrekin, parkatu, ze arbendolana bai esan alda arbendol esnea ero almendra esnea, uste dut dala vegetaletan bakarra esan aldana, Nik uste kokoana, baina bueno. Almendrana be bai, gero sartuko gara, Jaione, gero saioa bukatu kantakoa, wiki arizkopedian sartuko bada, eta berse esaten duen. Bale, ni badakit nundi jo, izketa gai gisa. Azken hamarkada hauetan behintzat oso ohikoa da esnea edari vegetalak irabiakeak edo dena delakoa ontzirotutakoa erostea. Gaur egun gosaritarako kontsumitzen du nolako gehiengoa behintzat horti dator. Erositakoa eta ontziratutakoa, baserriko esnea ere saltzen da, baina gutxi ongoie pitxerrakin joaten dienak honen bila edo beirazko olako ontzi baten. Gauze da, guazen itzeia tetrabrick honetaz. Tetrabrickran etortzen da esnea, edo edari vegetala ohikoen. Formatu honek edo zkaiuri gabe esnekin mantentzeko ontzi hauen 60 bat urte inguru ditue gure merkatun, eta esan dezakegu saiakera ugari eta ugariren ostean edo sortu ziela. Honen aurretik bazen, 10 urte lehenagotik bazen beste modelo bat tetraedro, hau da piramide formako beste tetrapak deitzen zitzaion ontzi bat, eta hor saltzen zen esnea. Zu pentsa, piramide forman esnea edo edari bat. Eman zitzaion laukizu zen eta vertikalen joango zen ontzi baten forma, eta esan dezakegu plastikoa dela, eta geruzaz geruza doan ontzi bat, zehazki, hola, esangoet. Plastikoa 2 geruza, aluminioa geruza bat, kartoia geruza bat, eta polietileno plastikoa 2 geruza. Galdunez. Bai, hoxe, bitu, guztioi. Oie guztien artean, gure errazeta. Orain, hau, pixkat, epeltzen utziko du, eta askar, irabiakia, baina minutu bat izango da, eta hau da estatu. Vale. Putzi oso. Bueno. Gure eltzekaria pixkat epeldu bitartean, arbendol esnea, hortarako arbendolak, litro erdi, ura, koiarakada bat gutxi gora bera, ekilore olioa, koiarakada bat estia, eta ekilore oliona esarritu, ze olako edari vegetalan eta sartzen bazarete osagaietan danak daukate. Eta vainilla estraktu pixkat. Honi, egurra eman, eta gero koko olioa, eta banana sartuko ditugu, beste egiteko. Hor utziko du. Eman, eurra, segi, beldur gabe. Gure ikusleek argi daude eta argi bilidie, azkarri bilidie. Zeba? Gezki esan dut, tetrapak etzen aurrendarie, klasik zen tetrapak, enpresa bada, suitzarra, ontzi hau sortu zen tokikoa. Barkatu. Olako gauzak, Jaione, nola zara jatekoa? Zardezkarekin berrindu eta jatekoa, ero... Bai. Bai? Nik etxean, normalan, porru patatak eta leka patatak, beti zapalduta. Usai ebentza? Maria Zurrena, gaizki da honik esatea, baina aguna da. Ondo da honik esatea, zorionak, bikaine da. Oso osua, Oso nada. Hau, nik berez gero egiten duena da iragazi, eta gero hori iragazitakoa, hor gehatzen da horra arbendol birrinen duta pixkat, eta hori edalontzi, botella batean oskailuan, 4-5 egun irauten du, esne honek. Hau bai, ez da komeni asko berotzea, ze bestela erabili behar badu kafesneakin erartzeko, ez da komeni asko berotzea. Koko olioa, koiarakada bat eta erdi, eta gure bananak. Bertara, eta askar, azkenean, irabiak hau gainetik enduko dut. Iabete bat zenun eskatxe, iabete erdi, ekainera arte, amaiera arte behintzat. Bai. Eta hau gozaltzeko, ero askaltzeko ero, merindarako be,
Edo zin momentutarako freskagarri bezala, bai. Ba, fresko, euskailuan itzen ezkero. Erra. Eta honekin, txoriene gaurkoz bukatu da. Eta urrengoan, esaten da moduan, gehiago. Eta hobekiago. Ondo izan. Eta